Bueno, demagun, diseinatu dela nire ikastaroa eta ikastaro horren segurtasun kopia bat egin nahi dudala. Ba, segurtasun edukitzeko edo etorkizunean berrera biltzeko, bai? Bueno, lehenengo eta behin, behiratuko dut zein ikastarotan nagoen matrikulatuta, bai? Nire ikastaroak hemen azalduko dira. Kasu honetan, R301 R302, biak idazketa eta irakurketa. Eta hirugarren ikastaro batean B izenekoan ere izen eman dana. Bueno, R301 idazketa eta irakurketa horren barruan nago, hemen ikusi dezakedan bezala. Eta orduan, horren segurtasun kopia egiteko egingo dut. Hau da, ikastaro baten segurtasun kopia egiteko, ikastaro horren barruan egon behar dut. Bai? Kasu honetan, honen barruan nago, eta honen kopia egingo dut. Bai? Horretarako, hona etorriko naiz, eta segurtasun kopia aukeratu. Sakatu. Eta, bueno, hemen badago ezberdintasun bat. Irakasleak egiten duenean kopia, ikastaroa bere osotasunean gordetzen da, baina matrikulatutako erabiltzaileak anonimo bihurtzen ditu, bai? Hau da, haien datuak ez ditu gordetzen. Datu horiek gorde nahi izango bagenitu, administratzaileari esan beharko genioke berak egiteko kopia. Bueno, hurrengoa, aurrera, hemen artxiboan izena, esaten digu, jarriko diot R300 bat idazketa, irakurketa, eta garrantzitsua da amaiera ustea, .mdz, jakin dezagun Moodlekoa dela, bai? Egin segurtasun kopia, bale? Onartu, eta hementxe daukat, bai? Bale, nik gomendatzen dizuet jeistea eta horrela mai gainean gorde ahal izatea. Bestela, hemen plataforman bertan gordetzen da, baina komenigarria da tarteka hemendik ezabatzea bi motiborengatik. Bat, zerbait berrikuntzaren bat edo doikuntzaren bat egitean desagertu daitekelako, eta bi pisua handitu dezakelako, da plataforma mantsoagoa bihurtu dezakelako. Bale?